gaur hemen gauz Busturialdean. Bueno, esan genke eskualde hau dela Bizkaian egindean azkeneko urteetako politiken paradigma. Azkeneko urteetan industriak bera egin dau eskualde honetan hirugarren sektorearen mesedetan. Eskualde honek kriston arazoak dekoz, bai autoz, bai garraio publikoz haieketako. Eta guk horretan lana askoz begeia imedala pentsetan dugu. Ezin lehik ez egon lehenengo eta bigarren mailako eskualdeak. Eskualde batean bizitzeak ezin dago izan Bizkaiko beste eskualde batean bizitza baino eskazagoa. Eskualden arteko orekan sinesten dugu. Sinesten dugu Bizkaia orekatu batean, ekilibratu batean, eta horretan lanean jarraituko dugu. Bizkaia hobeago batean bizi gure dugu, eta horretarako oreka ezinbestekoa da. Garraio publikoan, aberastasunaren banaketan ezin direz, errepikatzen dut, lehenengo eta bigarren mailako eskualdeak egon. 2011tik ona Bermeoko herri honetan, eure herriz den alkate izateko aukera aukidot, eta gure 8 urte honetan saiatu garana da egiteko modu barrezdek bilatzen. Azkenien, herritarrengandik hurbilen dauen administrazio bat izan da udala, udalak egiteko moduak aldatu behar zituen. Azkenien, konfidantza irazi behar dugu gure administrazioengan, eta konfidantza hori egiteko moduetatik aldatzen da. Egiteko modu honetan gu zentratu garana da, gero eta garden hauek esaten eta hurbiltasunetik kudeatzen. Euskal Herria Bilduk horrela ulertzen dauelakon hori da kudeaketaren arrakasta, hurbiltasunetik eta gardentasunetik egiten den kudeaketa. Eta zorionez, Europako Kontseiluek be, holan rekonozidu dauzku, eta sari bat emon be bai, ikusten dalakon ez dela bakarrik importanti zer egiten dugun, baizik eta zelan egiten dugun. Orain, hauteskunde kanpainan gauz eta eredu binaurrien gauz, erabaki behar dugu zelako gobernua nahi dugun, erabaki behar dugu gure badugu promesas betetako eta promesa horrek betebako programa politiko batetara joatea, edo bestela egiteko moduetan garrantzia handia jartzen dauen programa politikoetan apostu egitea. Konfiantza badaukagu gure asmoa bide horretan, norabide horretan, iparra ondo iminita daukagu eta norabide horretan lanean jarraitzea. Hori da gure asmoa eta konfiantza irabazi ezkero horretan jarraituko dugu.